urrengo edie Eneritz eta Edurtzeta, trikitilariz eta Eneritz, eta zizan saspi urtegaz, aikile gultzaute, Kepa Junkeragaz. Baina geizien erakutsi dotzona izan da beti Iñaki Zabaleta. Bueno, Edurtzeta ania Durangokue da, saspi sortzi urtegaz azizan panderue joten, eta, bueno, gero Anbotoko auspoa trikitilari taldien ezagutu ziren, 12-14 urtegaz. Eta, bueno, orduen hasi ziren txapelketara joeten. Gero, 16-18 urte inguruen, eneba taldie sortu zabien, eta orduztik, ba, 23 urte daru ez batera joten. Bueno, gora, neskak. Hey, bye.